A ver. Baten batek esan zuen Mikel Laboaren eta Jimi Hendrixen arteko hibridoa zarela. Ados? Bueno, baietz errango dut. Ez dakit, biek maite ditut. Ez dakit influentzia kristona izan diren edo ni saiatu naiz nire bidea egiten. Eta estilistikoki baino gehiago, ez dakit, inspiratu naute gehiago modu pertsonalean, bizitzeko moduan edo gehiago, ez? Hurrengoa, zein maite duzu gehiago, Mikel Laboa ala Jimi Hendrix? Bueno, hurbiltasunagatik errango duke gehiago maite dutela Mikel Laboa, ez nuen pertsonalki ezagutu, baina bai baditut lagunak ezagutu dutela, eta bueno, ez dakit hurbilekoa da, hautautxi bat bezala niretzako, ez? Zenbat gitarra dauzkazu? Pues, mira, oraintxe bertan iritsi zait berri bat eta ez dut berriro kontatzen du, nik ez dut kontatzen, baina galdetzen didazu eta batzutan lagunak ere eta zenbat dituzu. Azkenengoz uste dut baditula 25-26 kontatuta, baditut banjoak, mandolinak eta, bueno, horrela, denak kontatuta, instrumento guztiak kontatuta, más o menos, 20 piko, 30 marrera hietzen ja. Hurrengo galdera. Zein da gehien maite duzuna? Galdera zaila. Zakit, oraintxe bertan bira hor ikusten duzuena, Gibson hori da, 1972koa. Eta uste dut dela daukadan, nerekin lehenengo gitarra daukat hor, ez da gitarra oso ona, Marina izenekoa, horrek izena, baina berea, ez da marka ezagun bat. Baina gero igual, nerekin denbora gehien egon dena, Gibson hori da, Gibson 335 da, eta onomatopeikoa diskoan bastante erabidu. Orduan, batera aukeratzekotan, hori aukeratuko dut. Aldu izenik gitarrak? Bueno, ez izenik ez du, baina lehen aipatu duten bezala, Gibson 335 da, 72garren, 1972koa. Hurrengoa, euskal gitarrista bat, Ruben Caballero gustatzen zaita honit. Hurrengo galdera, nazioarteko gitarrista bat, esperatuko dut, Bill Orkut, azkeneko diska honetan ere bai, izan du nahiko influentzia, momentu batean utzi nion bera entzuteari, influentzia gehiagizkoa ez izateko, baina hori aukeratuko dut. Eta azkenekoa, Wikipediak literalki dio musikari moduan sailka ezina zarela. Sailka ezazu zure burua. Jarri 3 etiketa. Bueno, eklektikoa erranda banaizela eta uste dut banaizela eta horretan lan egin dut nahi gabe, lehen elkarrizketan aipatu dugu, joi barri izan ditut lanagatik eta gustatzen zaizkidalako estilo haunitz, estilo oso desberdinak eta horretan bai esan didate nahiko eklektikoa naizela. Beste etiketa bat, eroa jarriko dugu, niri ero etiketa ez dakit gustatzen da, baina banaiz eroa pixka bat. Eta bertze etiketa, 3. bat, haunitz da, bihotzetik jotzen dutela, hori, instintiboa naiz, nahiko instintiboa. Jotzen dut instintotik, hori geroz eta gehiago konturatzen naiz. Egin ditut ikasketak eta gauz batzuk kontrolatzen ditut gehiago gutxiago, baina grabatzeko, jotzeko momentuan nago eguneko instintoak gainditzen duela beste guztia.